Bosgarren ipuina, otsoa eta kurriloa. Bazegoen behin, sarri bezala, otsoa haragia jaten, eta katigatu zitzaion ezurra estarrian. Ito ezinik zegoela ikusi zuen zorionez kurriloa. Atoz ona, diotza otsoak, lagun zakizkit arren. Zuk duzu lepo luzea igaroko duzu mokoa nire estarriraino, eta hala atarako didazu katigatu zaidan ezurra. Hori egiten badidazu, ez nahi inoiz ahaztuko. Izango nauzu eskertzu eta ongina. Ezagutuko dut zuri zor izango dizudala nire bizitza. Izango gara adizkide biok, eta nire beharrean jartzen bazara lagunduko dizut beti. Baita eman ere beharzar eta alogera ona. Sinetzei zituen kurriloak otsoaren eskaintza, nora ezean edo ezinbestez egin zizkionak. Zabaldu zuen otsoak ahoa. Sartu zion kurriloak bere mokoa estarriraino, eta atera zion ezurra. Honen besterekin gelditu zen otsoa gaitz gabe eta osasun honean. Kurriloak esaten dio, eman egidazu nire beharzari edo agindu didazun alogera. Otsoak ikusi zuenean burua sendaturik eta arriskutik irtenda erantzuten dio. Ez ara lotza niri alogera eskatzeaz? Zure bizitza egonda nire hortzetan. Horiek ez dutu banitunik, zure lepo luzea nire ahoan zegoenean zer izango zen zutaz? Eskerrak eman iesazkidazu nire hon eginagaitik. Nahi izan banu nire sabelean egongo zinen orain, eta zaude bizirik nire honegitasunez, eta hurrengoan gorde ezazu burua honelako arriskutik. Honen besterekin isildu zuen kurriloa otso eskergabeak. Hau da eman zion beharzaria. Gaiztoek ez dakite egiten onik, ematen ere ez inori eskerrik.